neukanen gina, baina noain azaldu dut. Bernard Atxaga Joseba Irazun poema batekin egin deten abesti bat. Lizardi, rimbo etorri du, itaz galdezka eta gu. Eztan gaun dela esan zioagu, ezin zela aspaldia saldu etxetik, eta bilatxean eseri gaitu denok. Erlojua janez, baina mezularia bidaliagu alozko torrera, ezkilara luzetan, beleak usatzen otegintzen ikusezan, gero kanpaiak entzun dizkiagu, zakurra zaunkaka, orduan sortu aiz metik balantzaka, eta irekin aurrez aurrez. Jarri garenean, zerraldororia izgure oinetan, eta gorpu gorintzen. Udazkenaren tronoan, ertxirizkiagu begiak adiozik ez, eta goizalean, musika zur batetan zarturik opeti poet, piroktekniari gabe, lurperatu augu baratza, Lizardi, rimbo etorri du, itaz galdezka eta gu. Erine zain geundela esan zioagu, ezin zela aspaldia saldu, etxeti Lizardi, rimbo etorri du, itaz galdezka eta gu. Erine zain geundela esan zioagu, ezin zela aspaldia saldu, etxeti